Ekitaldi hau, jada laugarren aldia da ospatuko dugula eta bertan bai sektore pribatuko, sektore publikoko, gobernu aldundi eta beste zenbaitzuk eta baita ere zentro teknologiko, klasterrak eta bar elkartzeko, elkargunea izango da. Eta bertan negorkina itxiaz aparte eta batak bestia ezagutzia eta hortik aurrera proiektu desberdinak ateratzeko aukera izatiaz gain, teknologia digitaletan Euskadin emoten ari diren aurrerakuntza edo azkenengo proiektuen deskribapen bat izango da. Bere garaian 2013-2014 urtean Europar Batasunak Europako erregio bakoitzari eskatu zion bere baliabide eta esperientzaren arabera teknologikoki erregio hori espezializatzeko. Eta orduan Euskadik bere 3 zutabe nagusiak aukeratu zituen, alde batetik biozientziak, beste aldetik energia eta beste aldetik fabrikazioa aurreratua. Eta 3 hauen arabera bere lehentasunak ezarriko zituen. Eta fabrikazio aurreratuaren barruan oso eremu edo oso ekimen garrantzitsu bat digitalizazioarena da. Eta horren inguruan Basque Industry 4.0 ekimena sortu da. Eta bere helburua da teknologia honen inguruan, digitalizazioaren inguruan emoten diren ekintza guztiak aman komunean jarri helburu berdin bat lortzeko. Eusko Jaurlaritzak digitalizazioaren inguruan egin duen apostua kontutan hartuta, laster konturatu ginen zibersegurtasunak zuen garrantziaz. Oso erraz gaur egun irakurri dezakegu edabideetan, gai honek zibersegurtasunak izan dezaken eragina munduko beste dozein tokitan. Eta horren inguruan ekimen oso garrantzitsu eta indartsu bat sortu izan du, eta hau izan da Euskal Zibersegurtasun Zentruaren sorrera. Zentru honen funtzio nagusienetarikoak bai ekintzailetza, I+D proiektuak, formakuntza eta baita gure sektore pribatuari zerbitzuak emon eta baita ere gure azpiegitura kritikoei zerbitzuak emotea da. Eta hortaz aparte mundu mailan konektatua egongo den zentru bat izatea nahi dugu, azkenean ezaugarri bereziak dituzten beste zentru batzuekin konektatua egon dadin. Basque Digital Innovation Huba konektaturik dagoen aktiboen sare bat da, bai aktibo fisikoak eta virtualak. Helburu nagusiena bi abiaduratako industria bat ekiditea da. Eta zer esan nahi dugu, badaude enpresa batzuk, normalen enpresa handiak eta baliabide asko dituztenak, hauek teknologia digitalak erabiltzeko erraztasun gehiago daukate, baina badaude gero pymeak, enpresa txiki eta ertainak, hauek ez arazo, baina zailtasun gehiago dituztenak teknologia hauekin lan egiteko. Horregaitik, sare honen bitartez, hub honen bitartez, nahi duguna da enpresa txiki eta ertain horiek aktibo hauek erabiltzea, beraien gaitasun teknologikoak, beraien gaitasun digital teknologikoak landu ditzaten bere produktu edo zerbitzuei balio erantzi bat emateko. Ekimen honen edo azpiegitura honen helburu nagusia, bai I+D proiektuak, showroom edo planta pilotoen sare bat izango da, eta hortaz aparte ere formakuntza landuko dugu. Eta baita ere perfil oso internazional batekin, Europa mailan antzeko ekimenak egiten ari bai dira, eta bai nahi dugu gure azpiegitura honek erlazio handi bat izatea Europako beste azpiegiturekin.